Beno, bideotxo honetan trigonometria gaian murgiltzen hasiko gara, bai, eta ikusiko ditugu arrazoi trigonometrikoak, bai, beraien arteko erlazioak ere bai, eta zirkunferentzia goniometrikoa ulertzen ahaleginduko gara, bale? Bueno, trigonometria. Bueno, grekotik datorren hitz bat da, bai, tri hiru esan nahi du, gono angelua eta metria neurria. Hau da, hiru angeluren neurria, bai. Eta ikasturte honetan konkretuki ikasiko dugu trigonometria laua, bai, ez gara sartuko hirugarren dimentsioan, bale? Bueno, trigonometriarekin hasi aurretik birpasatu nahi nuke angelu bat zer den, bai? Bueno, angelua besterik gabe badakigu dela bi zuzenen artean bi zuzenek osatzen duten plano tarte hau, bai? Esan dezakegu ere angelua dela biraketa neurri bat, bai? Zuzen honetatik, zuzen erdi honetatik beste zuzen honetara, bai, egiten dugun biraketa, bai? Vale. Angeluaren norantza positibo izango da, bai, biraketa erlojuen kontrako norantzan egiten badugu, hau da, lehenengo egoera, bai. Eta negatiboa izango litzateke, bai, angeluaren norantza, erlojuaren orratzen alde egiten badugu biraketa, bale? Bueno, besterik gabe, akordatutako ikurrak dira, bale? Bueno. Graduei dagokienean, gradu 60 guretzako gehien erabiltzen ditugunak eta ezagunenak dira, bai? Zirkunferentzia 360 zatitan banatzen badugu, bai, zatitxo bakoitzari gradu esaten genion, bai? Eta beraz, zirkunferentzia batek ditu 300 buelta osoan, ditu 360 gradu, bai? Eta gradu hori zatitzen badugu beste 60 zatitan lortzen dugu minutua. Eta minutua beste 60 zatitan banatuz gero, segundua, bai? Beraz, angelu bat, sistema 60an honela adiraz genezake, bai? 12 gradu, 58 minutu eta 23 segundu. Bale, hau, ezagun egite zaigu eta erabilia denez ezaigu arrotza egiten. Eta horrein ikusiko dugu beste sistema bat, bai? Radiana, bai? Eta ikusiko dugu angeluak neurtzeko ere radianak erabilitzakegula eta ikusiko eta saiatuko gara ulertzen radian bat zer den, bale? Orduan, hauxe da radiana, bai? Erradioaren luzera berdineko zirkunferentziaren arkuari dagokion angelua radian bat da. Laburduraz rad idazten da. Bale. Hemen ikusten dugun zirkunferentzia honetan, zirkunferentzia honen erradioa hauxe litzateke, bai? Ba, erradio honen luzera eramango bagenu, hemen arku honetan jarriko bagenu distantzia berdina dukan sokatxo bat hemen, R distantzia hau eramango bagenu, sortzen zaigu angelu hau, alfa angelu berde hau, bai? Ba, hauxe justo, kointziditzen dutenean erradioa eta hemen arku honetan erradioaren luzera, sortzen den angelu honi deitzen diogu radiana, bai? Hau izango litzateke radian bat, bale. Beraz, luzera, bai, arkuaren luzera eta erradioa berdinak direnan, sortzen den angelu hori da radian bat, bai? Bale. Bestetik da, badakigu orduan, radian bat, ja, ulertzen dugu zer den, bai? Bale. Eta zirkunferentzia osoak, buelta osoak, zenbat radian ditu? Gradutan badakigu 360 gradu direla. Eta radianetan, guk, jakin badakigu, zirkunferentzia baten luzera, bere perimetroa dela, hau da, bi pi r ere moduan kalkula genezakela, hau da, bi bider pi bider erradioa, bai? Beraz, bidatu zer gertatzen den, zenbat luzera hau, bai, gu nahi duguna sartu radian bat, edo luzera hau da erradioa, bai? Horra, nahi dugu kalkulatu zenbat aldiz sartzen den arku hori, zenbat aldiz sartzen den erradioaren luzera. Beraz, bi pi r zatitzen badut erradioarekin, bi pi r zati r egin eskero, badakit sartzen dela luzera hau r zati r joaten da bi pi aldiz, bai? Horra, radian bat sartzen da bi pi aldiz. Beraz, zenbat radian ditu buelta osoak? Bi pi radian, bai? Hauxe baldin bada, radian bat, zenbat aldiz sartzen da? Esan dugu, sartzen dela, bi pi r da guztia, bi pi r zati r eginda, kalkulatzen dugu zenbat aldiz sartzen den, beraz sartzen da bi pi aldiz. Vale? Orduan, radian bat, sartzen da bi pi aldiz. Beraz, buelta osoa, izango lirateke, bi pi radian. Bai? Bueno,
Honekin erlazio bat egin dezakegu. Bai? Bueno, ikusiko dugu lehenengo radiana pizkatxo bat mugimendu pizkatxo batekin, bai? Begiratu. Hementxe, han mugituko dut, hementxe. Zirkunferentzia bakarriko dut pizkatana, vale. Eta pizkat txikitu. Ikusten duzuen moduan, begiratu. Erradio hau 2,22 neurtzen du, bai? 2,22 hori arku honetara ekartzen badut, bai? Sortzen zaidan angelua hause da berdea, bai? Beraz, hause radian bat izango litzateke. Zeren erradioa eta arkua berdina dira. Eta begiratu nola, nahiz eta nik erradioa handitu, angelua berdina izaten jarraitzen duen. Bai? Nik erradioa handitzen badut, arkua ere noskia handitzen zait 3,4, hau 3,4, bai? Baina angelua berdina da, bai? Ez igualdatzen. Angelua mantentzen da, bai? Beraz, beti erradioa eramaten dudanean arku horretara sortzen den angelua beti izango da radiana, bale? Bueno, hau bakarrik demostrazio txiki bat, bale? Jarraituko dugu. Bale, beraz, badaukagu erlazio bat, bakigu 360 gradu direla 2pi radian, bai? Edo simplifikatuta, bai, honen erdia, 360 erdia, hau da, 180, izango da 2piren erdia dela pi radian. Bale, erlazioan hau erabiliko dugu graduetatik radianetara pasatzeko eta radianetatik graduetara pasatzeko. Bai, nola? Graduetatik radianetara pasatzeko, nik gradu bat badaukat eta nahi badut jakin zenbat radian diren, hemen daukatan gradu hau biderkatu beharko dut, bider pi zati 180, erlazioa, bai, pi zati 180. Zagaitik, biratu, gradua biderkatzen dago eta hemen zatitzen, beraz, graduarekin zatitzen joaten da. Ze unitate geratzen zaigu bakarrik? Radiana. Bai, eta nola kalkulatzen dugu? Bat bider pi zati 180 egin da. Bai, eta unitate izango da radiana. Bai? Orduan, erlazio hau biderkatzen badugu, gradua bider pi zati 180 beti lortuko ditugu radianak. Eta radianetatik graduetara pasatzeko, radian bat baldin badaukat, nahi dut gradutan zenbaten jakin, egin behar duena da, bestearen alderantzizkoa 180 zati pirekin biderkatu, bai, zebiratu. Radiana biderkatzen da hemen zatitzen, unitate radian hau bestearekin joaten da, eta geratuko litzaidake gradua. Bai, bat bidera 180, zati pi, orduan radian batek badakigu dituela 57,9 gradu. Bale? Hauxe, jakin behar dugu nola pasatu radianetik graduetara eta alderantziz, bai? Bale. Eta hori, zirkunferentzia osoak, 360 gradu edo 2pi radian. Bai? Radianetan 2pi, izango litzateke luzera. Bale. Arrazoi trigonometrikoak. Bueno, hau triangelu... Bueno, angelu bati lotuta, sortzen badugu triangelu zuzen bat, imaginatu daukagula angelu hau, bai? Alfa angelua, bai? Zuzen urdina eta berdearen arteko angeluari, bai? Hor, sortzen badugu triangelu zuzen bat, edozein adibidez, lerro gorri bat, hemen altura honetan margotuz, lortzen dugun triangelu zuzen horretan, erlazio batzuk sortzen dira, bai? Eta arrazoi trigonometrikoak, deritze hoiei, bai? Horban, angeluaren sinua, sinua izango litzateke, sinu alfa bezala, horrela dirazten dugu, sinu alfa izango litzateke, aurkako aldea, bai, aurkako katetoa, kasunetan, zati hipotenusa. Bai, beti. Angelu baten sinua beti izango da, frentean dagoen aldea, zati hipotenusa. Bai, zati alderik luzena, triangelu zuzen horren alderik luzena. Kosinu alfa, beti izango da, ondoko katetoa, pegatuta, angeluari pegatuta dagoen katetoa, zati hipotenusa. Bai, hauxe. Vale? Eta tangentea dela beste erlazio bat beti izango da aurkako katetoa, zati ondoko katetoa. Vale? Ikusiko duzuen moduan, nahiz eta nik angelu mantendu, eta triangelu aldatuta ere, biratu, segardatzen den. Horren ikusiko dugu. Biratu. A ber, demagun dauzkagula, handiagoko dut. Vale, ikusten duzuen moduan hemen, triangelu 36 graduko angelu bat daukat, eta egin dezaket, marraztu dezaket triangelu laranja bat hemen, bai? Vale, bere sinua, kasu honetan gaztelera ez dago, baina berdin da,
da kateto opuesto, bai, zati hipotenusa, bai, bueno, portugues ez dago, bai, aurkako katetoa, zati hipotenusa, bai, eta honek ematen digu 0,58 bai, triangelu naranjaren sinua izango litzateke aurkakoa, zati hipotenusa, bai, eta neurriak hemen ematen dizkigu, bai, laranja hemen, aurkako katetoa neurtzen du 1,2 eta hipotenusa 2,10 bale? Eta bilatu zagertatzen, nik hau aldatu harren, triangelu naranjan, haunditu harren, aldatzen zaizkit, ikusten duzuen moduan behiratu hemen, aldatuko zaizkit, neurriak, bai, aurkako katetoa eta hipotenusa aldatzen dira. Baina sinua, bai, mantentzen da. 0,58 angelu horren sinua beti da 0,58. Beste more hau ere, angelu berdina daukanez, naizta, handiago izan triangelua, erlazioa sinuarena, hau da, aurkako katetoa zati hipotenusa eginda, balio berdina ematen dit. Beraz, angelu baten sinua, bai, angelu baten sinua, triangelu zuzen horretan, erlazio horiek kalkulatuta, beti berdina da, bai? Eta maseiren sinua beti da 0,58. Bai, handiago edo txikiago triangelu handi honetan berdean, hemen berdean datuak aldatuko dira, baina emaitza erlazioa 0,58 ez da aldatzen, bale? Bale. Hori kontutan izateko gauza garrantzitsu bat. Bale. Bale, ikusiko ditugu orain oinarrizko erlazio batzuk, bai? Hau da, hauek ez ditut hemen bideo honetan demostratuko, bai? Demostratu daitezke oso era errezean, baina denbora ez galtzeko ez ditut demostratuko. Ikasi behar duzue, bai? Sinu alfa berbi gehi kosinu alfa berbi dela bat, bai? Nik egiten badut sinu angelu baten sinua berbi gehi angelu berdinaren kosinua berbi, beti emango dit bat, bale? Eta gero, beste aldetik, tangentea beti izango dela sinu alfa zati kosinu alfa, bale? Bai, sinua zati kosinua beti izango da tangentea. Bale, orduan, bi erlazio hauek, lehengo arrazoi trigonometrikoen erlazio hauek ere ikasi beharko ditugu, bai? Eta sinu alfa berbi batzutan ikusiko duzu honela idatzita. Bai, honek esan nahi du berdina. Sinu berbi alfa edo hau da gauza berdina da. Sinu alfa kalkulatu eta gero berbi egitea. Bai, honela adierazita ere gauza bera esan nahi du, bale? Bale. Orain ikusiko dugu zirkunferentzia goniometrikoa. Bueno, hemen ikusi dituzun lerro pila honek badauka azalpentxo bat, bai? Bale. Hemen azaldu beharrean, igual, azalduko dut hobeto GeoGebrarekin. Bale, hemen, segundutxo bat, zabaltzen zaidan, bale. Biratu. Zirkunferentzia goniometrikoa zer da? Bale, zirkunferentzia goniometrikoa nik marrazten dut zirkunferentzia bat X eta Y ardatzetan, bai, ardatz horizontala X ardatza eta ardatz vertikala Y ardatza litzateke, eta zirkunferentzia honen erradioa bat litzateke, bai? Hemen daukadan erradioa ikusten duzuen moduan da bat, gora, bai, ere bat, beraz, hau lerro beltz, hau ere onaino izango litzateke bat, bai? Zirkunferentziaren berezitasuna da erradioa dela bat, bai? Orduan, nik marrazten dut adibidez angelu hau, 47 graduko angelu hau, bai? Eta hemen sortzen zait ere, lehen ikusi dugun bezala, triangelu zuzen hau. Beraz, 47 angelu honen sinua izango litzateke, sin 47, ez? Hemen ikusten dugun hau, izango litzateke aurkako aldea zati hipotenusa, ez? Sinua da aurkako aldea zati hipotenusa. Baina, karo, hipotenusa bat denez, zeda erradioa bat denez, bai? Sinua izango litzateke direktamente aurkako aldea, ze aurkako aldea zati bat, aurkako aldea. Beraz, 47 graduren sinua izango da lerro berde hau, bai? Kasu honetan neurtzen du 0,6 bat lau, bai? Orduan, grafikoki ikusten zakegu, zirkunferentzia goniometriko batera eraman da triangelua, gu triangelua lehen ikusi dugun moduan, handiago edo txikiago izan, angelu berdinari dagokion sinua ez da aldatzen, bai? Ulertzi da zue? Beraz, bat erradioko zirkunferentziaren barruan sortuko ditut triangeluak, bai? Bale. Orduan, sinua izango litzateke
aurkako aldea directamente. Eta kosinua berrogeta zazpirena da, ondoko aldea, zati hipotenusa. Segundu bat, ditzen ari datela. A ver... Bai! Joder, garabatzen. Me cago en la puta. Vale. Eta orduan izan duguna. Kosinua, bai, izango izateke ondoko aldea esati bat, beraz, ondoko aldea, lerro laranjau, bai? Vale. Eta tangentea, badakigu lehengo erlazioetatik dela, sinua zati kosinua eginda topatu dezakegu, bai? Balio hau eginda topatu dezakegu tangentea, bai? Vale. Eta tangentea, marrazten da, bai? Neurria ikusi dezakegu grafikoki, zuzen hau, zirkulotik aurrera jarraitzen badugu, zirkunferentzia geometrikoaren lerro vertikal tangente honetaraino, bai? Horregatik ditzen zaio tangentea. Nik hemen tangente bat marrazten badut, bai, hemen, vertikala hemen more hau, bai, eta lerro nire angeluaren zuzen hau luzatzen dut lerro horretaraino, ba hemen sortzen zaidan distantzia hau izango litzateke nire tangentea, bale? Bale, biratu, hori lehenengo kuadrantean. Puntua hau mugitu ezaket, adibidez, bigarren kuadrantera, bai? Zeren, zirkunferentzia geometrikoan, lehenengo laurden honi deitzen zaio lehenengo kuadrantea. Orain, marraztudan puntu hemengo angeluei, hau, bueno, honi deitzen zaio bigarren kuadrantea. Hau, hirugarren kuadrantea, eta azken hau, laugarren kuadrantea, bai? Bale, orduan, marraztuko dut bigarren kuadrantean angelu bat. Bale, angelu honen sinua, zein da? Hau da angelua, 140. Ba, begiratu. Sinua kalkulatzeko, lehen egin dugun moduan, barkatu, azken finean, karreko lehengo angelu bat, bale, lehengo kuadrantekoa. Sinua esan dugu dela aurkakoa, zati hipotenusa, hemen argi ikusten zen, bai, ze angelua dago triangeluaren barruan, bai. Azken finean biratu, sinua beti egongo da vertikalki, bai, hemen vertikalki, eta kosinua beti egongo da x ardatzean, bai. Zeren, angeluari pegatuta dagoen lerroa beti egongo da x ardatzean, bai. Bale, orduan, bigarren kuadrantera pasatzen banaiz, sinua, angelu honen sinuak, hemen sortzen da den triangelu honetan ikusi dezaket. Eta izango litzateke, hause, bai, vertikalki agertzen den hause. Eta kosinua, x ardatzean agertzen den hause. Bai, eta tangentea, karo, onuntza ezin dut luzatu, ba, luzatzen dut lehengo aldera, bai, hemen luzatzen dut beste aldera, eta terako litzaidake hemen, bai? Eta hemen, biratu, fijatzen basarete, zera gertatzen da, biratu. Sinua positiboa da, kosinua negatiboa. Eta tangentea denez, sinu zati kosinu, ba, plus zati minus, minus ere, bai? Bale, begiratu zer gaitik. Hemen ardatzetan, bai? X eta Y ardatzetan, X ardatzean eskumara balore positiboak daude. X ardatzean eskerrera balore negatiboak. Beraz, kosinua dago, hau, lerro laranja dago negatiboan. Bai, sinua ez. Sinua goruntz egiten du. Beraz, sinua positiboa da. Bai? Y ardatzean positiboa da. Bai? Baina kosinua negatiboa. Sinua positiboa, kosinua negatiboa. Eta tangentea denez, bien zatiketa negatiboa. Hemen marrazkian ere ikusten dugu, hauze negatiboa dela. Lehengo angeluan, lehenengo kuadrantekotan, tangentea zegoen gora, positibo. Orain, bigarren kuadrantean tangentea dago bean, negatibo. Vale? Eta hirugarren kuadrantean ikusiko bagenitu angeluak, osea, sinua eta kosinua, ba, berdin, marrazten dut angelu hau, bai, hemendik, 207 graduko angelu hau, onaino, bale, bere proiekzioa x ardatzean izango da kosinua. Eta beste aldea vertikala izango da sinua, bai?
angelu horren sinua. Bale, biratu, norako dira sinua eta kosinua? Kasu honetan, kosinua, bai, x ardatzean, laranja, negatiboa, ze x ardatzean eskerre dago. Eta sinua ere bai, negatiboa dagoelako vertikal horretan, baina bera. Bai, biak negatiboak. Eta tangentea, da, angelu hau, luzatzen badut, lehengo tangente honetaraino, ikusten dugu moduan goian geratzen zaigu, lerro morea, beraz, positiboa da. Eta azkenengo kuadrantean, laugarren kuadranteko angelu bat adibidez, hause. Hemen, 303 graduko angelu bat daukagu, bale, bere sinua, bai, da lerro vertikal hau, bai. Proiekzioa x ardatzean, hause, kosinua laranja, bai. Kosinua nolakoa da? Dago eskumaldera, beraz, positiboa. Eta i ardatzean, sinua beherantz egiten duenez, negatiboa. Sinua negatibo, kosino positibo, bien arteko zatiketa hau da tangentea, negatibo. Vale? Bueno, hause, kuadranteetan dauden angeluen sinuak eta kosinuak ikusi behar dugu positiboak edo negatiboak diren batzutan, bale? Ulertu behar dugu noiz den negatibo edo noiz positibo eta zagaitik, bai? Horan, kosinua beti egongo da x ardatzaren proiekzioa eta sinua beti izango da vertikalean daukaguna, bai? Bale, lehenengo kuadrantean oso argi ikusten da, bai, ze triangeluaren barruan, orain arte ikusi dugun triangeluen barruan erortzen daudenez sinua eta kosinua, errezago ikusten da, bale. Bale, orduan, kuadrantea gogoratu ere, lehenengo kuadrantea, bigarren, hirugarren da laugarren. Bale? Gradutan, badakigu, graduak neurtuko direla, x ardatzetik gora. Alde honetara, positiboak izango dira, bai? Joango dira hunditzen, positiboki hunditzen, bai? Erlojuen kontrako norantzan. Beraz, hause izango litzateke 0 gradu, bai? Hemen dagoen lerro bat, hause. 0 gradu, joan gaitezke hunditzen, 80 gradu, 180 gradu, 270 gradu orbean, eta 360 edo berriro 0ra bere ekibalente izango litzateke 0, bale? Radianetan, 0 radian, zirkunferentzia osoak dauzkanez 2pi, zirkunferentzia laurdena izango litzateke pi biren, zirkunferentzia erdia, 2piren erdia izango litzateke, hau da pi, hau izango litzateke 3 biren pi, edo 1,5 pi ez, ze 3 zati bida 1,5, eta buelta osoa 2pi. Bale, jarraituko dugu, bertatuko gara aurkezpenera. Bale, bale, hemen txegunden, bale. Beraz, hemen ikusten dugun, hori, alfa angelu honen sinua, hemen daukagula, kosinua x ardatzean, beta angelua, izango litzateke, bigarren lerro hori, b puntuan mozten duen lerro hori, bai, beta angelua, bere sinua vertikalean hause litzateke, kosinua proiekzioa x ardatzean hause litzateke, hemen goian marraztu dut, baina gauza berdina da, bai. Distantzia hau eta proiekzioa lerro gorri horren x ardatzean hause litzateke eta distantzia bera, bai. Bueno, eta hemen daude angelu guztiak, bale? Bilduta. Bale, beraz, hause esan dezakegu ere. Lehenengo kuadranteko sinuak beti dira positiboa. Baize, hemen lehenengo kuadranteko edozein angeluren sinua izango litzateke beti x ardatzetik gora, bai? Vertikal honetan gora, bai? Eta kosinuak ere, beti izango dira, ere, ikusten dugun moduan, lehenengo kuadrantean beti berdez hemen positiboak. Kosinuak egongo liretakelako beti, bai, edozein angeluren proiekzioa ardatzean beti izango da eskumaldean, beraz positibo. Bai, bueno, también didezko aso ezin, bigarren kuadrantean, beta angelu hau, b puntura doana, ikusten dugun moduan, sinua positiboa da, bai, vertikal hau dagolako goruntza, baina kosinua x ardatzean egiten du eskerrera, bai, hemen kosinua, edo hemen egongo balitz, eskerrera, beraz, negatiboa kosinua, bigarren kuadrantean negatiboa da, bai, eta horrela beste guztiek. Eta tangentea, bien arteko zatik da, bai, plus, zati plus, lehenengo kuadrantean plus,
bigarren kuadrantea, sinu plus, zati kosinu minus, plus zati minus, ba, minus, bai? Bueno. Ba, horretaz aparte, oinarrizko angelu batzuk buruz ikasi beharko ditugu, bai? Oinarrizko angelu batzuen arrazoi trigonometrikoak, sinua, kosinua eta tangentea, angelu hauena, 0, 30, 45, 60 eta 80 graduena, bai? Bale, besterik gabe, sinua, angelua 0 gradu denean, 0 balio du. Bale, 30 gradu denean, bat zati bi, edo 0,5 emango digu sinuak, bai? Kalkulagailuan egiten baduzue sinu 30, ematen dizue, bat zati bi, edo, bueno, emango dizue 0,5, bai? Bale, bueno, ba, hause ikasi behar dugu, bai? Eta hemen ikasteko teknika memotekniko bat, izan daiteke, hau, biratu, sinua, ni jartzen ditut hemen angeluak, 0, 30, 45, 60, 80. Eta gero idazten dut, 0-tik laura, 0 bat biru lau, zenbaki guztiak, bai? Zenbaki horien, goiko horien, erroa egingo dut, eta zati bi guztiak zati bi, bakoitza zati bi egingo dut. Bai, bakoitzaren erroa eta zati bi, bai, idatziko dut, hasiko naiz, a ber, idatziko dut, 0, bat, bi, iru lau, bai? Guzti horiek egingo ditut bakoitza zati bi, eta gainera goiko aldean ere erro bat egingo dut. Beraz, biratu, 0 graduren sinua zein da? 0-ren erroa dela 0, zati bi, 0 zati bi, hemen goian ikusten dugun moduan, 0. 30 graduren sinua zein da? Ba, erro bat zati bi, erro bat da bat, bat zati bi, ba, bat zati bi, hemen daukagu. Bai, orduan, ikasteko modu bat edo behintzet ondoan idazteko era bat, bai, buruz ikasteko era bat, hau izan daiteke trukua, bai. 0-tik laura idatzi, goiko guztien erroa eta bakoitza guztiak zati bi. Kosinua alderantziz, lau iru bi bat 0 idatzi, goiko guztien erroa eta guztiak zati bi. Eta tangentea, ba, kalkulatu dezakegu, behin sinu eta kosinuen baloreak eukita, zatiketa eginda, edo bestela ere horrela biratu. Goian, 0 bat bi iru lau erroa, eta behan, lau iru bi bat 0, alderantziz, erroa. Bai? Horan, tangentea 0 gradurena, ba, erro 0 dela 0, zati, erro lau dela bi, 0 zati bi, edo 0 zati edo zenbaki, 0. Tangente orduan, 0-rena da, 0. Bai? Bueno, hau da, arrazoi hauek ikasteko, arrazoi trigonometriko hauek ikasteko, ba, truku bat, bale? Bueno, eta hemen eukiko genuke, ba, angelu guztiek, bai, 30 graduko angelua, bai? Radianetan izango litzateke pi 6-ren, bale? Ordan, hemen daukagun puntu zirkunferentzia gonometrikoan angelu honek sortzen duen puntu hau, koordenatu batzu ditu, bai? Eta bakigu, x ardatzeko koordenatua izango dela beti kosinua, eta y ardatzeko koordenatua izango da vertikala, ez? Sinua. Bai, beraz, 30 gradu hauekin sortzen den puntu hau, ekiko du 30 graduren kosinua, eta biratzen dut hemen taulan, 30 graduren kosinua da, 30 graduren kosinua da, hause, erro iru zati bi, x koordenatua, erro iru zati bi, eta 30 graduren sinua izango da i koordenatua, bai, distantzia gogora. Eta 30 graduren sinua da bat zati bi. Beraz, i koordenatua bat zati bi litzateke. Bai, eta zirkunferentzia gonometriko honetan, badakigu, koordenatuak hemen, lehenengo koordenatua beraz dela x-an kosinua, eta bigarren koordenatua sinua. Bueno, gauza mordo bat, baina, bueno, ikusiko duzue nola ariketen bitartez, batzutan teoriara itzulita edo begiratu da pixkatxo bat kuadernoan edo bideoan, joango gara harrapatzen, bale? Bueno, hau izan da guztia.